Gaur, Gasteizko Foru Plazan elkartu gara, pasaden larunbat gaueko poliziaren indarkeria salatzeko. Izan ere, ertzainak bortizki kolpatu eta jipoitu zituen 10 gazte Gasteizko alde zaharrean, impunitate osoz gainera. Zoritxarrez, horrelako kasuak areagotzen ari dira azken aldian Euskal Herrian. Eta kasu horiek guztiak esparru desberdinetan militatzen dugun eta lanean gabiltzan guztion aurkako erasoak dira. Horregatik, GKS-ko kideez gain, poliziaren indarkeriaren impunitatea salatu nahi dugun bestelako eragileak eta norbanakoen babesa ere izan dugu. Lehenik eta behin, larunbat gaueko gertakarien inguruan, segurtasun sailak eta hainbat komunikabidek zabaldu duten errelatoa guztiz manipulatua eta gezurrezkoa dela adierazi nahi dugu. Ebidentzia guztien aurka, honakoa baita zabaldu dutena. GKS-ko gazteek ertzaintzari eraso egin eta 6 polizia zauritu zituztela Gasteizeko alde zaharreko etxebizitza bat okupatu ahal izateko. Segurtasun sailak eta zenbait komunikabidek zabaldu duten errelatoak helburu argiak ditu. Gazteria komunista kriminalizatzea, ertzaintza biktima bezala aurkeztea eta poliziaren indarkeria justifikatzea. Komunikabide nagusietan errelato manipulatu horretan oinarritutako kriminalizazio kanpaina abiatu dela ikusirik, larunbat gauean benetan gertatu zena azaldu nahi dugu. GKS-etik deituta manifestazioa egin genuen larunbat arratsaldean Gasteizen. Gazteok emantzipatzeko dugun ezintasuna eta politikarien promesa faltsuak salatzeko. Behin manifestazioa amaitu ostean, gazte batzuk orain dela 30 urtetik hutsik dagoen Gasteizeko alde zaharreko etxebizitza batean zeudela jakinarazi zuten. Gazte horien asmoa, etxebizitza arazoaren larritasuna salatzea eta etxebizitza horri erabilera soziala ematea da. Gazte asko gerturatu ginen etxebizitza bloke horretara bertan zeudenei gure babesa erakustera. Gaueko ordu batak inguruan, hainbat eta hainbat ertzain hurbildu ziren alde zaharreko etxebizitza horretara. Era berean, bertakoak babesteko helburuarekin jente asko gerturatu ginen etxebizitzaren kanpoaldera. Batzuk etxebizitzako sarrera aurrera iristeko astia eduki zuten, eta beste batzuk inguruan geratu ziren babesa adierazten. Eta jende guztia polizia zinguraturik geratu zen. Gauzak horrela, poliziak modu bortitzean ekin zion bertan zeuden gazteak jipoitzeari. 20 minutu baino gehiagoz jardun zuen poliziak gazteak jipoitzen, eta honakoa izan zen balantzea. 70 gazte kolpatu eta zauritu zituzten. Horietatik 5 ospitalera eraman zutelarik. 3 pertsonek burua ireki zuten. Beste batzuei aurpegian puntuak eman zizkieten. Bati atzamarra apurtu zioten, eta beste batek baja eskatu du ezin delako 7 ordu eserita egon. Beraz, argi dago biolentzia erabili zuten bakarrak ertzaintzak izan zirela. Gainera, kontuan eduki behar da, ertzainek zenbait borra utzi zituztela eta horren ondoren estentzibleak atera eta gazteak jipoitzen jarraitu zutela. Horren bestez, egia bada segurtasun sailak dioena, hau da, 6 ertzain zauritu zirela, modu basatian eta neurririk gabe kolpeak ematearen ondorioz beraien buruari sortutako zauriak baino ez dira. Horrez guztiaz gain, ia 20 pertsona identifikatu zituzten eta argazkiak ateratzen zebilen pertsona bat atxilotu zuten, eta berau ere ospitalera eraman zuten. Azkenik, bertan zeuden gazte batzuen objektu pertsonalak ere hartu zituzten. Mugikorrak kasu, zentzu komisaldegian dauzkaten eta ez dituzten itzultzen. Behin etxe sarreran zeuden kide guztiak kanporatu zituztenean, beste ertzain multzo bat agertu zen, korrika, eta inguruan babesa ematen zeudenen kontra oldartu zen. Babesa ematen ari zirenek egoeraren larritasuna ikusita pixkanaka toki horretatik joaten hasi ziren, zaurituak hartatzeko eta egoera apaltzeko asmoarekin. Horren ostean, ertzainek alde egin zuten, bai etxe sarreratik eta bai inguruetatik. Argi utziz, beraien asmoa bertan zeuden gazteak kolpatzea izan zela. Bide batez, alde zaharreko etxebizitzan sartu ziren gazteek bertan jarraitzen dutela adierazi nahi dugu, eta hemendik gure babesa helarazi nahi diegu. Horren guztiaren aurrean, gogor salatu nahi dugu poliziaren jazarpena, eta horrek eduki duen impunitatea. Era berean, Eusko Jaurlaritzak eta EAJak honetan guztian duten erantzukizuna nabarmendu nahi dugu. Beraiek baitira, ertzaintzaren arduradun politiko nagusiak, baita komunikabide nagusietan abiatu duten kriminalizazio kanpainaren erantzulak ere. Horren aritik, Gasteizko Udalaren eta PSE-ren jarrera ere salatu nahi dugu. EAJak egin bezala, PSEek ere publikoki elikatu baitu kriminalizazio kanpaina hori, babes guztia adieraziz ertzaintzari eta gazteen ustezko jarrera violentoa salatuz.
Horrez gain, hainbat telebista katetatik, irratitik eta egunkarietatik zabaldu diren gezurrak gogor kritikatzen ditugu. Beste behin ere, komunikabide horiek argi utzi dute beraien funtzioa ez dela gertakarien inguruan egia esan eta informatzea. Politikari profesionalen eta beraien menpeko poliziaren intereseko errelatoak sortza baizik, gazteria komunista kriminalizatuz. Gauzak horrela, EAJaren kontrolpeko instituzioek, komunikabideek eta poliziak bloke bat osatu dute, eta bloke horrek impunitate osoz zarri gaitu etxebizitza ondasun unibertsal bihurtzeko borroka egin dugun gazteok. Horrekin batera, gertakari honen inguruan isilik mantendu diren alderdi parlamentarioen jarrera ere salatu nahi dugu. Izan ere, alderdi parlamentarioek instituzioetan parte hartzen dutenez gero, EAeko egitura instituzionalaren parte den ertzaintzaren jardunarekin konprometituta daude. Eta larunbatekoa bezalako kasuetan, isiltasuna mantentzeak eta ezerrez egitak ez du polizia indarkeria normalizatza baino lortzen. Amaitzeko, dei egin nahi diogu borroka ezberdinetan parte hartzen duten eragile, mugimendu eta norbanakoei polizia indarkeriaren impunitatea salatu dezaten. Izan ere, poliziaren impunitatea areagotzea eta normalizatzea atzera pausu nabarmena da langileontzako protesta egiteko baldintzak murrizta baitakar horrek. Hori baita poliziak betetzen duen funtzio nagusia. Nagusien mandatuak betetzea eta ordena sozial kapitalista betetzea. Eskrupulori gabe, armaturik eta etikari gabe, langileria eta militantzia politikoa kolpatzetik dirua irabazten dutenak dira. Horregatik, beharrezkoa da poliziaren indarkeria zein beraien impunitatearen erantzule diren politikariak salatzea, bai eta gizarte aske baten norabidean borrokan jarraitza ere. Polizia indarkeriaren impunitateari aurre egin.